Bueno, ikus dezakezuenez, gure lagunei, 3 lagun hauei, ohorezko dantza egin diegu, eta baliteke zuetako askok ez jakitea zergatik. Gaur, Zumarte Musika Eskolaren gero arte ospakizun honetan, gauzak aldatuko dira, baino ez eraikina bakarrik. Aurrean ditugun 3 lagun hauek, Iñaki, Txus eta Romanek, Zumarteri eta usurbildar guztioi eskainitako 32 urtetako ibilbidea ustera doaz. Garaia iritsi zaie, edo errelebo garaia iritsi zaie. Egun hauetan, asko eta zabal irakurri dugu musika eskolaren historiaz. Noiz, nola, zer, zenbat. Baino nork ahaztu zaigu. Nork. Ta nork hauek dira. Inazio Mari Mujika, Txus Pagola eta Ramon Manterolak. Bere izen abizenak izki handiz gorde behar ditugu. Beharko genituzke gure buru eta bihotzetan. Bere bizitzako 32 urte luze eskaini dizkigute musutruk. Eta hori asko da. Gehiegi, eta gaur egun ikustet pentsa ezina. Esaera zarrak dio, gustoko lekutan aldaparik ez. Baina hori ez da beti egia. Hasieran bokazio eta afizioa zena, gero obligazio, burua uste, eta bete behar ugari atenditu behar tokatu zaizue. Eta hala ere sekulan ez du eutxein. Zumarte Musika Eskolaren altxorra dira. Altxorra izan zerte, irukote. Eta zuek egindako talde lanaren emaitza honak begibistakoak dira. Niri dagokit, eskola hontatik pasagean guraso, ikasle eta famili guztien izenean bilotzez eskarrik asko ematea eta esatea. Eta zuen txalo bero bat. Asko eman eta zabaldu duzue, beraz, orain jasotzea tokatzen zaizue. Aurrerantzean, ordezkoak izango diren juntakideen eskutatik emango zaie eskerronaren oroigarria. Igo mesedez, lehendakari berria izango dena Agurne Alkorta. Ondoren, idazkari nagusi izango den Iñaki Zugasti. Besarkadak eta ondo merezitakoak. Eta azkenik diruzaina, lan zaila hau benetan, Aitor Bautista. Jaso duten eskulan hori, egurrean egindako talla polipata, errenderitik etorri zaigu Lander Urkiaren eskutatik. Seguru no, beak berehala konturatu diala zer diran, baina zuen baimenarekin, utzi guzue ikuslei kontatzen zer irudikatzen duen. Zumarte Musika Eskolaren orain arte izan duen espiritua eta filosofia adierazten du. Erakutsi? 7 sustrai sendo, bakoitzak bere izaera, elikadura, ongarria eta indarra jartzen diona. Eta 3 txistu dute enbor eta oihartzun. Euskal musikaren tresna dotore eta fina. Txistu horretatik berriz, 7 nota, 7 adar, 7 semen, 7 herrialde, zenbat 7. Eta zuek ere, 6 ide. 6, bai, badakit. Eta denak elkartuz zabaltzen eta edertzen joan dira zuaitz eder bat osatuz. Milaka osto, milaka ikasle, milaka zorion zuei, behon daizuelan.
gai hauetan beti txusi ematen diot hitza. O Ramani. Ez. Ondo ahi ez. Bueno, nik ikusten nuen, horrelako zerbait izango zala gaurko trampa honetan, baina bueno. Hauek papelakin hitz egin dute, eta hau papelik gabe digo. Nik histori txiki bat kontatuko izuet, askar, urte asko di, 32 urte, baina hortzen 1980 hortxe utziko dugu. 21 txistulari baginan Usurbilen. 21 txistulari. Eta hortikan, hasi ginen, pixka bat pentsatzen, bueno, hainbeste txistulari, beste instrumento batzuekin ere, pixka bat, aztegean zeo zer egiten eta horrela, batzuk dantza talde batetikan etorri ginean, eta hori, eta trompeta, eta txarrenga montatzeko asmotan, eta eta hortzen potxoeneko, leheno Caja de Ahorros provincial, municipal, provincial, provincial. Hortzen hasi ginean, pixka bat, beste instrumentu batzuekin. Eta nik aukera izan nuen, ze Martin Larrañaga alkatetzarako aurkeztu zanean, proposamena egin zian nolabait, kulturretxe bezala edo hori, musika eskola lortu nahi balin bagenuen, udaletxea sartu biharra zegoela. Sartu ginen, eta hortzen hasi ginen, lanian, beste gauzen batzuen artean, eta eta 1985ean lortu genuen etxe hau erosi eta martxan jartzea. Eta momentu horretan ere gertatu zen, Donostiko konservatorio nola baite, hasi zen, pixka bat zabaltzen herrietara eta ikasle guztiek Donostitik pasa beharrian azterketak egitea eta musika disfrutatu ez titulu ateratzea eta hori eta musika eskola sortu zian momentu horretan. Dan 1986ean, gure estatutuak egin eta hori martxan jarri ginen eta hortikan aurrea musika eskola bezala funtzionate dugu eta 32 urtez hemen jardun geha etxe honetan batzuk goendikane usaina, hasierako usaina hemen Iñaki jaunak eta hori buruan sartuta dauka hasierako sartu zaneko usaina eta emitxe haitu geha 32 urtez. Baina etxea sartu eginda. Bere garaien ere nahiko zarrazan, erosi genunean egia da. Baina nik uste 32 urtez lan asko egin dugula hemen. Eta momentu honetan, guri eskertza ondo dago, saiatu geha, auzolanean egin duguna, baina hemen eskertza asko daude. Eta hemen atzean ditugun irakasle guzti hauei eskertza eman biharra dago. Baina baita ere, musika eskolak funtzionatzen dute gobernuak ere jartzen duen diruarekin. Eta hori ere eskertu beharra dago. Eta eskertu beharra dago baita ere udaletxari. Eraikuntza hau udaletxarena da. Eta hau utzi du, Zumarte, elkarte honen izenian, kudeatzeko eta gauzak egiteko. Eta hori ere eskertu beharra dago. Eta beste eren bat, familiei. Guk azkenian beti eduki dugu asmoa musika ez izateko ordaindu lezakeen familientzako, baizik eta danentzako. Eta eren hori, danon artian banatu dugu, eta hori, familia, ordaindu zuen. Agorra, joda.
Aza, zerbeza bat, zer. Da, bueno, azkenian, eskerrak guztioi, begira ze lortu dugun, azkenian, gaur konturatu gea, hemen atzian, zer geneukan. Eta azkeneko eguna da, hau ikusiko dezuena, zeatik hemendik aurrea, eraikin berria egiten danean eta hau dana desagertuko eta festa hau ez da posible izango. Beste toki batian egin behar izango dugu, ez? Baina, bueno, bukatzeko diskurtsua. Mila esker, bai irakasleei, ikasleei, gurasoei, udaletxeei eta laguntza eman diguten guztiei. 32 urtez izan dugu oso giro ona, izan ditugu momentu oso onak, eduke ditugu korua Islandiara jungea, Islandiara, 55 lagun junginan Islandiara kantatzera, eta horrelako mila eta mila ekintza izan ditugu gustokoak. Orain egin dugu, utzi dugu gazte hauen eskuetan, eta benetan, nik uste, oso pauso handiak egiten ari direla, zeatik lehenbiziko pausu bat, udaletxeak eman die eraikuntza berri bat. Osea, mila esker udaletxeari, eta mila esker lehendakari berriari.